izan da dira bezala, etor gara gorona, azatzeko zer da zergatik ez eta zergatik egin zena. Bueno, ba, esan genezake, zergatik ez antzerki musikatua dela. Baina, hasieratik argi eduki genuen, zelan Euskal Herriaren pertsonaiak gertuagoak egin behar zirela, eta gure kultura musikan eta hizkuntzan murgiltzea hasieratik. Esan zuten? Agitzi. Bueno, naiz eta lan hau egin musika eskola batean, argi geneukan hasieratik edo zen hezkuntzetara bideratuta egongo zala, eta horrela egin genuen. Horregaitik, lana beza batzuk emoten dizkizuegu, eta hori ikusiko duzue zelan aur hezkuntzatik hasita, derrigorrezko hezkuntza bai beste irakaskuntzetan ere egin dezakela. Nortzuk antzestu dezakete hau, ba ikasliek eure bakarrik gure izan ezkero, edo irakaslekin batera, baita gurasoekin batera. Musikazko lakau egin zeuenean, alde guztizek hartu zeuen parte, eta egia zen, esperientzia oso polita zen, unkigarria eta aztu ezinekoa. Nola egin? Bueno, ba, horretarako esaltun bildurrek zematen dizkizuegu lanabezak guztiak, bai? Formatu desberdinetan. Ez da, bueno, danetari sartzen da, eta gitzarrienak dekogu alde batetik. Hemen agertzen direna, lehenengo ipuina. Ipuina, geur, Euskal Herriko mitologi pertsona bai uketorri da ona, eta horrek banatu dabe ipuina. Hau izango ditzateke, batez be aurrezkuntzarako zuzenduta dauen formatua, bai? Ipuina da antzerkiaren laburpena. Eta ikusten baduzue azkenengo orrian, agertzen zaizue, bueno, irudikatuta dago Gernika Lumo, ze bertan jaio zan, ipuin hau, eta lan hau. Eta bertan daukagu ilargiza, eta ilargin ordez daukagu CD-a. CD-an daukagu Mari Anbotoko aurpegia, bai? Dakizunez, Europa mailan, andrazko pertsonai mitologikotatik, Mari Anbotokoa da antzinekoa. Horregatik gure kulturan bakarrik ez, gure mitologian ere altxorra dekogu, bai? Eta guk esaten diegu ikaslei zelan, ba bueno, Mari Anbotokoa dauela beti, ba, Euskal Herriko herri guztizak gauero zaintzen. Zer dago CD barruan? Ba, CD barruan daukagu. Alde batetik kontu kontalaria. Kaso honetan Dorleta Alberdi da. Gaur egun Euskaltzaindian urgazle dago. Eta gero lau abesti. Honek abestizek lotuta daude bai antzerkerekin, baita ipuinarekin. Honek abestiak Jonek eginikoak dira. Gero antzerkiaren eta CD-aren eta partituran gainean eureke azalduko dizue. Ikusten duzuenez, ba ezaugarria, bueno, ba aplikazioa oso anitza da eta ikasleen aldetik ba oso zabala be bai, zeia 3 urtetik gorantza 16 urterate edo gehi hau, egin dezakete. Eta ikasturtean zehar, ba, iru amaiera ditulako, horregatik edo zer, segun zesasoian egiten dan amaiera bat edo bestea emon aliako. Guk egin duguna, ba, lehen edeak esan dauen bezala, ba, aspaldi daue han, eskierapekoan gordeta hau ezetara dugu, eta eman diogu lan hau, ba, bai berriz egunera eta hezkuntza zailara. Euren, bueno, ba, zeuek erabili gaitasuen ba, gela barruan eta jakin beha, bueno, jakin daizuen bebai norbaitek gure izan ezkero irudikatu antzoki batean ba, musika eskolak ez deko inolako arazorik haben ikusten duzu ezen jantziak baita atretxo guztiz eta panena guztizek izteko. Osea, norbaitek gure izan ezkero egitea ba, bakarrik eskat ditut telefonotik segundo eta musika eskolara Gernikeko musika eskola publikora eta kulturetzean daude materia guztiak. Bueno, ba, besterik ez, eta hon izten zaituet lan honetako idazlearekin Carlos Gorrindo. Eskerrik asko. Egunon, kejengo sari, Jardunaldi hitza entzutenen guztietan oso serioa, profesionala,
eta ez dakit seriotasun pixi bateaz etorriko zineten bertora, baina sartu berri eta opari bat, ipuin bat. Gero dantzan, eta herribarrea, jardunaldiak serio ez diren ez, baina, klaro, serioak diren ez, baina, serio ez direnen, egiten ez direnean, askoz bere arkorragoak izaten dira. Bueno, azteko eta behin, lapsu zago albo batera etzikia, esan gure dut, enkargo hau lan bat enkargo eskolan izan zala, musika eskolak sortua, pentsatua, hasiera batean, eta gero, ba, agindu zioten egiteko antzerki lan bat. Eta antzerki lan bat, atzerau, perfecto, oso ondo. Eta, hemen bai? Eta pentsatu genuen begitea antzerki lan magiko bat, misterioz beterikoa, eta euskal mitologian oinarritutakoa. Erakargarria da, oso lan erresa da antzesteko, esan nahi dut, oso esaldi laburra dira, antzespen edo zeinek egin dezaken antzespena da, 7-8 urtetik gorako edo zeinek egin dezakena, eta orduan oso erresa denez, proiektu hau egingarria denez, erakargarria denez, eta magian, eta misterioan, eta oinarrituta dagoenez, saltzeko erresa da, eta egiteko ere oso erresa da, egin kizun hau. Hasiera batean, pentsatu izan genuen, amaiera bakarra emango zitzaiola antzerki lanari, baina pentsatu genuen, amaiera bakarrarekin behar badan labur geratuko zala, eta otu zitzaigun, ba, bi amaiera gehiago emotea. Batetik da gabonatan antzesteko ikuskizuna izan daiteke, antzespen hau. Bertan, horrentzera agertzen dalako, protagonistatzat, nahiz eta personaje mitologiko ez izan, baina bueno, ja mitologikotzat hartzen dugun. Gero, inauterietan antzesteko beste amaiera bat eman genion antzespenari. Eta azkenik, ba, San Juan bezperan, hau da, solstizio guztietan egiteko buruko lan bat egituratu genuen. Lana lau zatitan banatuta dago antzerki lan guztien antzera, akto bakoitzean, aktoa egin, antzespena egin, eta gero musika dator musika eta korua, ez? Gero bigarrenean, antzestu eta korua eta musika, ez? Eta honekin esan nahi duena da, ez dakidala ezetetan antzerki musikatua edo musikari itxatxitako antzerkia. Garrantzirik handien ez dakit zeinek daukan antzerkia berak ala musikak. Hor zuek zeuek erabakiko duzue aurko zitakoan. Gutxi iruditu antzespenarena eta antzerkiarena, eta pentsatu izan genuen, hortik ere atara egin genezakela ipuin bat zuek hor eskuartean debalde daukazuen hori. Eskuartean daukazuen ipuin hori. Behar bada, antzespen bat egiteko gai ez direnei behar bada zuzen dut, ez? Lehen mirarik izan dabe moduen, antzespen hau edo ipuin hau, ipuin narratua da, lehen esan duguna beste gernikar batek narratutako ipuina da, nahiz eta idatzea, hemen idaztea, zera ipuinen agertzen den guztia berak narratu egiten du, eta da, narratzaile batek ume zinguratuta dagoenean, eta umeak parte hartu arazteko erabilitako narrazio mota bada, eta umeek ere parte hartzakete zentzunetan, bakareta batzu zertu, zau da, nola baiteko atrezo txikitxoak erabilita, ez? Eta ipuñarekin batera ikusten duzuen zor zede bat lehen ere zaipatu du, zede badago eta zede hori entzun egiten da, eta musika entzuten da, berton. Beraz, neuriz egokiran lana izan zen antzerki lana idaztea, eta ipuñau idaztea. Eta lehen esan dudan moduan, ez dakidala antzerki lana bera etedan garrantzitsuena
edo musika etedan da behar bada hoiz izango da garrantzia ematen diona antzerkiari, eta hortaz, eta nik amaitzeko paso emango diot Jon Artetxeri, berak sortu egin baitzuen orain entzungo duzuen guztia. Eskerrik asko. Egunon denori, Carlosek aipatu duenez, ni musikagilea naiz, eta musikari dagokion hiru lagun ere kontatuko dizuet. Azteko proiektu sortu denean, ez genuen inolako eragozpenik sortu nahi, lan hau antzestean. Beraz, beste taletan aipatu den moduen, musika talean baita aukera desberdinak inoan behar genuela, betza genuen. Alde batetik, produktu osoa hau da, antzerkia, musika eta korua. Erabateko produktua sortu eta azken nire egin nuen. Eta beste alde batetik, zentro bakoitzeko baliabideak erabiliz, lana antzesteko gai izatea. Beraz, argi geratu behar da, bai baliabide nabarmenekin, bai baliabide gutxiko zentroetan edo zinek, nahi izan ezkero, ez dute inolako arazorik, eragozpenik, eduki behar, lau hau, lan hau, obra hau musikaren ikuspuntutik horrela eramateko hiru era desberdinetan planteatu dezakegu. Lehenengo bi aukerak ikastetxe guzti zuzenduta dago, eta hirugarren aukera gehien bat zere musikasko lentzako bideratuta dago. Lehenengo aukera izango litzeke musika guztia playbackean, bai korua, bai abestiak playbackean jartzen bestea. Beraz, modunetara lana antzisteko, dugu inolako musikariak behar, dana grabatuta dagoelako, eta aukera honetan baliteke antzesle batzuk musikari bezala eszenatokian agertzea plebaka egiteko. Bigarren aukera izango litzeke, korua zuzenean landu, eta musika plebakean da aukera ontarako estudioetan grabaturiko materiala musika soilik koru gabe prestatuta eskaintzen da, entzuten ari zarena da izuzen ere, eta koruarekin abestiak landu eta horrela ez da beharko inolako musikaria bestere. Edo da musikari batzuk estenatokian playback egiten ala ere kontuan hartu behar da proiektu hau segundo da eta Gernikako musika eskolan sortu zela, eta beraz musikak eta koruak garrantzi handia dute lanetan. Hori dela eta hirugarren aukera fiska sakonako aurkeztuko jarraian. Hau da, hirugarren aukera bai korua bai musika landu eta zuzenean lau abestiak jo ditzakegu. Horretako erabilitako instrumentuari buruzko zerbait komentatuko dutzuet. Hau da, ikusi alizan duzuenez edo alizango duzuenez atal teknikoan instrumento mota bi erabili genituen. Alde batetik modernoak edo zintzer gaur egun eskoletan edo konservatorioetan musika modernoa egiten denean erabiltzen diren instrumentoaria. Hau da, bateria, basua, teklatuak eta gitarra elektrikoak eta bat. Beste alde batetik gure instrumentu tradizionalak erabili genituen, dutzaina, alboka, txalaparta, eta eskusoinua, gehien bat lehenango abestian, espatadantza eta lartzeko egun gure ritmoan. Baita erabili genituen aizesko instrumento tradizionalak, hau da, tromba, saksoak, flautak, eta bar, ez? Na, ikusten duzuen ez guztira, hainbat instrumento desberdinak agertzen dira, eta ez bakarrik desberdina, baizik eta kopuru nahiko adierazgarria baita, ez? Pikatxo bat... Honela ikusita entzuten dituzen instrumentan da bera, obra lantzeko ematen dugu nahiko zaila dela. Gehien bat, edo amitutzat antzeman dezaken ez, gehien bat baliabide nabarmenak behar direnako, edo betzete hori edo ematen dugu. Baina ikusten duzuele, zonek hiru aukera erabilita
norberak aukera dezake, beren aukera, eta ez legok egon behar inolako arazorik edo itzakirik lan hau hauen aramateko bintzen musikaren eskubudu. Musika irakasleak egongo dira zuen artean eta komentatu materiala ematen dugun materiala bai grabaturikoa eta bar partitura baita daudela. Abesti bakoitzeko partitura guztiak ematen dira eta nasakonako sartuko zuen musika irakaslea bai zuzertan doan eta honekin ja uste dut nire aldetik vale, pues que recasco. Bueno, vaya, eskerrik asko guztioi, jaizten dugu hau, eta jakin daizuen, material guztiz edeko zuela webgunean, bertsegunereko webgunean, eskegita, eta, bueno, ba, animo eta horrengo arte. Eskerrik asko, batez be, Eskuntza Departamentuari eta Nerea Astorikari eman digun laguntzagatik. Agur. Mila esker.